txurinetarrok, asteazkena daukau, ez da zigor, eta asteazkenetan, eguaztenetan tokatzen die betiko errezetak. Asteazken tradizionalak die, eta horretarako, errezeta tradizionalak, liburuetatik eta ataratze ditugunak, amamai galdetutakoak, eta olakoak eta orduan gaurkoan, zurrukutura. Niri iruditzen zait, euskal gastronomien dagoen izen politenetakoak. Zurrukutuna? Pilate ustez, zurrukutuna. Egia da, ahoa botetzen dutzula? Bai, eta ez daukala zer ikusirik prestatzen duzunak izegia da, baratxuri xopa, ez da gizet, danak esaten dute, marmitxakoa, marmitxa batean doa, baina zurrukutuna. Bai, nondik etorrikote, ez? Ez, behitu, begiratu behar da zerbait da, nondik etorren bizena. Bueno, honek sabela beteko dozku, hau beteko dozku izenakin, eta zurian nondik joango da gaurkoan. Ni bigarrena, zu arraia bakaia erabiliko zu, nik saltxitxa batzuk, eta saltxitxak asarekin. Hori bai, asa ez dugu prestatuko zuek espero duzuen inungo modutan ere. Zerbait ezberdin egingo dugu, saltxitxa frejitu batzuekin joango dara. Oso, bitxia. Sorpresarako geratu zaitxe segurekin, eta errezeta hau jakileko, bebai. Kasola baten berakatzak gorritxuko itxugu eta horrek gorde. Eta sartagin berdinean edo kasola berdinean sopako gisa xerra finetan eraki eta zuertainen kosinauko. Piper txerixerua eta pipermina gehitxu, ondo nahasi eta jarraian tomatea bai botako. Kosinatzen utziko eta gero bakaiaua eskuekin papurtu, kasolan jarri, urez estali eta berakatzekin batera 20 minutuan kosinauko. Bitxartian arrautza pare bat galdarrestatu edo frijitu, eta gainontzeko arrautzak irabiatuko ditugu da zurrukutuna india dagoenean kasolara gehitxu eta nahasi. Da azkenean izango da sopa bero-bero zerbitzatzea. Ebentxe errezeta honetan olixua desente erabili da, ze azkenean nahi duguna da berakatza bertan frijitzia, eta gero olixo desente eramatia ogixa bebertan frijitzeko. Ze bestela ogixak badana xurgatuko dau da, lehor geratuko da. Beraz, joango gara martxan, eta honek eramaten dau 12 berakatzat bar. Azkenien, zorrukutuna, baratxuri sopa bada. Baratxuri sopa zeinik gero bakaioa botatzen zaion, eta nik egiten nuena da, hau egiten nuen modu baten, lehenengo makaia hori pilpil bat egiten nuen. Egiten nuen baratxuriak horritu, eta gero hor bakaioa bota, pilpil batein, eta gero pilpil horretara bota ogia eta hori. Orduan beste gorpuz bat hartzen zuen, beste krema puntu bat, eta egia da, hor, markesak, parabereko markesak esate zuen. Zorrukutunan berzioak daude, eskualdeak eta etxeak bezala. Etxe bakoitzean modu baten egiten da, batzuk tomatea botatzen diote, beste batzuk piperrautza, beste batzuk piper txorixerua botatzen diote, baratxuri gehiago gutxio, baratxuria beti nahi eta nahi ez, eta ogia, hor, pila badaude, eta honen berzio modernoak ere egin izan dira, eta ez da txorienen ez gendu nahin, non bat hartzen gendun, eta arrautzan gorringoa, lasaina batean sartzen gendun, eta gero, prozedura antzekoa zan, baratxuri sopa bat iten gendun, baina gero, lasaina bat eramatzen zuen arrautza gorringoarekin, eta makaiaua konfitatuta. Gero dago beste, nola dago, Jose Andres. Jose Andres, ez dala euskalduna, baina badauka bere zurrukutanaren berzioa. Berez hau, nungoa da, katala, ez. Katalunian ikasi zela hosteleritza badakit, gero, estatu batuetan ero famatu. Ez dakit Espainiakoa nungoa da, baina Espainiakoa da, eta ontsa estatu batuetan da izarra. Dauka bere berzioa, non egiten duena da hartu, zuringoak, hartu eta zuringoa botatzen izki hori sopa inda dagoenean bukaeran, eta gero bero zerbitzatzen dizu, eta arrautzak gorringoa gainean jartzen dizu. Ordan zuk apurtzen duzu momentuan, eta gainerekoarekin nazten duzu. Esan dakoa daude, berzio pila bat, hor, nola dago beste kasetari hau, López Iturriagak ere, idatzi zuen honen inguruan, bi berzio probatu zituena, bat arginan ona eta bestia berazategina. Eta arginan ona gehiago, zehare pipermin pikantea botatzen ziola, eta tomaterik ez, eta berai tomatearekin ez omen zaio gustatzen. Ez? Nire bertxio esago gustako? Nik tomatea botatzen diot, eta piper txorixeroa, nik piperrautz ez botatzen, nik piper txorixeroa botatzen. Piper txorixeroa botatzen, piperrautza bai, ez dutena bota, kasunetan pikantia da. Hor, eta hori, pipermin bat pare bat botatzen bozu, ontxe, berakatza zaitzen itxen bitartean, azkenean olixuak pikante puntu hori hartzeko, hortan, nahiko. Esan dagoa, hau da beste berzio bat, eta zuek hor daude batzuk lehorra, beste batzuk urtsuagoak, batzuk ogia puskatu egiten dute erabat gero alaskarekin, beste batzuk
gustatzen zaie ogi pusketa handiagoak ikustea. Mundu bat, eta ziurren izuena oberena, horregatik jarraitzen duzu hori etxean egiten. Nik uste zurrukutuna da berakat sopan arteko desberdintasuna badaula, makaiagoan, Makaiagoa. Osa, zurrukutunak bai ala bai. Bestela, zurrukutunak eraman behar duena beti da. Sopako ogia, makaiagoa, arrautza eta baratxuriak. Bai. Salda ero ura, hor aldatu alda, piper txorizeroa bai ero ez, piper rautza, tomatea bai ero ez, baina nahi eta nahi ez, makaiagoa, baratxuria, ogia, eta... Oi, ez, arrautza? Bai. Eta sopako gisa, kostan jatela, idatzi ontzuen taldekuei, ia aldozta zuen sopako gisa aurkitzu, ze algortan bizina zela, da gainera algorta herria hundisa dela. Bai. 3-4 lekutara, eta ez bera, azkenengo tokixen ja, topaun hauen, Vale. Baina, esan zuztan jendeak, eske, ez dugu aukitzen da, nik enkarguz besta, da, ke ba, orduan, ez dakit, geroz eta zaiagoa da, geroz eta jende gutxia bukitzen dauen, ez dakit zagatik izango da, baina... Patri, bada zeu geuria. Bai, eta zuk ezautzi juzu lagunak egiten sopako ogia ibiltzen dutena. Venga, joan zure ingurura. 40 urtetik bera, ez. Vale. Nik nire familiara joango naiz, oza, nire kuadrian, nire dakidala inork ez. Nire etxian, nire amako sopako ogia normalen ez du erabiltzen. Ez, amak besta? Ogi lehorren bat, beti eukiten da ogi lehorra. Orduan, eta lehen egia da, sopakoa erositen zala jakinda erabilingo zalako, eta sopak lehen gehiago hartzen zirelako gaur egun baino. Eta baita ere, merkea zalako eta tripa betetzeko, modu errezena hau zalako, sopako ogia, ez? Orduan, horregatik gehien bat. Gaur egun, tripa 1000 gauza dauzkagunez betetzeko, ogi honi, hor usten joan gara eta orduan okindegiek ez daukate normalean. Hemen txea. Bai? Baratxuria kanpora. Baratxuria kanpora, erre baino lehen, bere puntuan dauenean, ontxe olixo horrek hartuko dau, berakatzan sapore dana. Hemen badaude batzu Patri, nahi izan ezkero, baratxuri ez duenak ikusi nahi hartu, utzi hor zati hundia gero osoak, eta gero kendu, ez? Eta gero kendu eta ez erabili. Azkenean, esan dezagun baratxuri honek bere funtzia indigu, ez? Eta eman digu saporea, hala ere, ni gustatzen zei baratxuri aurkitzea hor, Zatitxo batzu gainera, hola ni ustez hau da puntu perfektu hola apurtxo bat, txigortuta dauzenien. Baina kontu zibili behar da, ze puntu perfektutik baratxuria zeituen pasatzen da erretzera, eta orduan mikastu egiten digu prestatzen ari garen errezeta. Orduan, aukera hobeto zuri aldera botatzea gehiago, ilun aldera botatzea baino, ez duelako nahi mikastea. Goxo, gero jarrikotzau eta egosterako puntuan, edo bezala dekorazio bezala holan kursori mantentzeko, zerbitzatu baino apurtxo balen hau. Alara deguk dekorazio bezala arrautza jarrikotzau. Hemen, hau jarraitzen dugu, nik geitxingoz, ogisa, moztu inbiot, eta, hemen txe, nik itxegotena da, holako, sati finetan, gero satixak mozten die nahi ala ez? Gero pure bat egiten da hor, azkenean hori desegin egiten da hor sopakoa, eta hor, Martinen zeukan, errezeta batean, egiten zuela zan, ogia atalda hunditan egiten zuen hemen busti, gero iragazi, eta joaten zan, mailan platera aurkezten zizuten, ogi pusketa bat, ogi hori japein bustita zegoena eta zurgatu zuen azalda, hori iragazita gainean platerean jartzen zen, arrautza eta gero botatzen zizuten gainetik, baratxuri salda, esan dezagun garbi-garbia, ondo iragazita eta hori. Orduan, goi mailako sukaldaritzan, hainbat eta hainbat berzio ezberdin egin dira, eta hor, bilatzen dana ez, betiko errezeta bat hartu, horko osagaiak hartu, eta beste modu batera aurkeztu, edo beste modu batera teknika ezberdinak erabiliz. Aldera, sapore berdina mantentzen, ez? Testurekin eta jolasten, eta horrela utxora era. Oso ondo. Sopak, Edorta Agirreren mantela eta mantalero eta mantela, hor, liburuan soparen definizio bat egiten du, sopa zer dan, eta azkenean da, sopa edozein likido edangarritan bustitako ogi pusketari erreferentzia egiten zaio. Eta ogi xauki dugu bai alabai sopa batek? Lehengo berzioetan, lehen garai batean, urberoa zerbaitekin tripa betetzeko. Hau da, urbero horri bota behar bazenion alpargata zar baten larrupusketa bat eta arek zapore pixkat ematen bazion, balio zigun. Eta gero behar genuen azan, batez ere tripa betetzeko urarekin bakarrik
eskaz, orduan ogi lehorra beti ogi zaharra eroetzean izaten genuen, eta hori, gero horri, gehitzen jun zitzaizkion gauzak. Eta honek egisa da, harima erotza dutzula, azkenean bada plater bat berua da neguan eskertzen dana, lehen kalefazio hori da ez zauenean, eta energia bai pila bat emoten dutzula, lehen ezagun bezala, ogisa pila bat daukalako. Bueno, nik garri dizkizu batzuk. Hortik tiraka. Sopa tradizional batzuk, edo tradizionalak ez dienak? Tradizionala dira. Ardan sopa, ero gaur egungo ardo sopa. Hori txorien egin daukagu, indala urte desente, eta hausan gozo aldera. Honi botatzen zitzaion, arduari kanela, azukrea, gero estia ere botatzen zitzaion. Hau da, Alemaniako, Gabonetako merkaiotan da egoten dara. Hori beroa, baina ogiarekin. Bale. Hor, bazegoen, hori, ogia botatzen zegia. Gero, harta sopak. Atzo itzein genuen alesek nola oraindik hartzen dituena, hau dira, aztien, hartuarekin egindako ogia, fin mosten zana, eta esnearekin gozaltzeko, hartzen zan zerbait. Horrek ere, berotzen gaitu. Gero, tripaki sopa. Txorien egin zuten, behinola, eta nik usteotan barruan ere enteratu ziela usaiagatik. Zer zan ura. Hemen azkenean egiten dena da, arkumean ezurrak eta horrela egosten dira, batzu burua, arkumearen burua bera, hau bastanen da egiten dute. Irakin sopa bat egiten da horrekin, eta hor buskentzak, mondejuak sartu da, hori ogi xerra batekin, azkenean botatzen zain ogi xerra batekin, horrekin zerbitzatzen da, eta hori janda gero, lasai, aguantatu alduzue, edozein parranda, edozein lan, edozertarako gai izango zaete, ligatzeko izan ezik. Iten duzuenean, akabo. Bueno, a ver, fuerte esan, oso fuerte esan. Gero txoroa egin duen hemen, arraizopa iparraldean iten dana, pikantea, horrek ere ogia eramaten duela. Sopakana, txorien egin dugu, zuk sopakana ez dut ezagutuko? Nik sopakana ez dut ezagutzen, ez dut sekula entzun. Sopakana postre bat zan, esnea, kanelarekin eta azukrearekin da, egiten zan, infusionatu, eta horrek eramaten zuen, ahate oioaren pularda baten gantza. Koipe hori burtu egiten zan, eta bazan zerbait oso, garaikoa, energetikoa, koipea eramaten zuela, eta txorienen dastatu genuen, zaporea egia esan azkenean ematen zion zerbait berezia horre atearen da koipe horrek, baina gehiago esan kanela eta horren zaporea. Zapore aldetik esan desan gozo aldera eta zerbait esaten dana, holan gaizki esan da, kontundentea. Ez pixutxua da, garai bateko errezetak zien bezala. Hori. Azkenean. Eta azkenean ikau genuen ezautzen, hau legution egiten omen dute soperrea, eta hau da, beraka sopa bat, baratxuri sopa bat, baina lehorra. Lehorra, nik probatu ditu batzuk, idea hori egiteara joan gabe, bota diote horren beste ogi, non geratzen diren lehorrak, hor bakizue sopa, baratxuri sopa, zue jolastuko duzue gero saldarekin, nahi baduzue lodiagoa, finagoa nahi baduzue salda gehiago botata. Baina hemen legution, omen dauka bere izena eta soperrea, eta hau San Juan arbola altzatuan, udako solstizioan, zezaila dan esatea lako ditze teknikoak. Zurrukutuna esaten abila naiz, baina solstizioa. Eta zein zan Mondragon Unibertsitateko kooperatiba sortu zena? Zein? Nok sortu zuen? Abizena? Arit? Mendiarrieta. Osondo! Ikasten goiaz. Zigor. Kasualia desatera zait, Emon dut pista hola nasteko, ondo. Eta hau, aputxo bat, lehorra daukau, beraz, ontxe botabitzaguna da, gure oliba olio extra virgina. Hau da, urtzanterena, 100% naparra, gure betikua, eta azkenean da, dieta mediterranean saporiaz eta onuraz gozatzeko modurik onena eskaintze dozku. Urtzanteren oliba olio virgina extra da, nahitaezko osagaia, kalitatea, saporea eta osasuna bilatzen dituzten sukaldietan, azkenean sukaldaritza da sormena, da saporia. Eta urtzanteren oliba olio extra virgina da, osagai ezin hobea hori lortzeko. Beraz, holako txorrota bat emango zau. Ogixan gainean. Konbentzi joan hau zu, eroste dizut. Bai, eta hau da, munduan dauen onena. Saltzetuz gaine, eskaintza berezia daukat, 2 euro 50. Horrekin... Eskerrik asko, bale. Bueno, emango zu raziotxo bat.
hemendik ateraten danekin. Eskerrik asko, baina nahi eta nahi ez oliba erabili behar dugu, gaur egun sukaldaritzan gozatzeko. Eta gainera honek, sopa honek, bromaz aparte, bide dago asko, azkenean, oliba, sartu dut zago hemen, berakatza, ogisa bebai frikitxuin bida, gero arrautza jarri bihotza orduan. Hau da, ez da errezeta bat, olixo, apurtxo bat erabiltzen dana da. Hau, errezeta hau pasatu behar diogu tipo horri, nola, ogitarteko hain zuena? Roncero, Roncero, Paco Roncero. Paco Roncero hori pasatu behar diogu, bere aurrengo bideo... Ez que bere ogitarteko hau zan. Hau, baina dekonstruzioa. Hindu, dekonstruzioa eta makaia berek. Hori da, beraz, bueno, bota hotzau, hemen txorrotat, olixuana, ontxe botako zau, tomatia, eta honek bebai, emongotza ezetasuna gure ogixai. Eta honek lagunduko dau, gure ogixabe apurtxo bat, bueno, gozatu ingo da horrek, gozatu. No, bitxu zerako zaratata bat eta mila papatien. Erto, gusto da bilelako. Hori da. Hemen, jaitxingo. Eta, ontxe. Patria, aurkitu du, zurrukutuna, nundi datorren. Bai? Zurrupatu. Zurrupatuti dator zurrukutuna, eta azkenean badauka. Hortik zentzua badauka, ze hau bada zerbait beroa jaten dana, eta zurrupatu imar dana. Bai, oza, bero dagoelako, eta azkenean... Sopa danak izango di zurpatzeko, ez? Bai, baina dene, ja honek izen hartuta zeukan. Eta beste moldatzen juntzien, beste, fideo sopa, jarri zion batik, beste batik jarri zioten baratxui sopa, zurrukutunak hartu zuen izena, eta besteek moldatu imartzen zuten. Hemen piperautza eta piper txorizeroan aragia. Osa, bietatik, baina, bueno, bixetako bat botatzen bozu ez bai, ondo. Eta hau, segitxoan mugitxu bida, zaidez piper txorizerua, bueno, berdin da, asko kosinatzen badugu, baina piperautza segitxuan erreiten da. Orduan, honekin bai, kontu zibili bida, eta segitxuan ingo duguna da, nik gustatzen jat, ogisa apurtzen joatea. Bai, gero egia esan, azkenean saldarekin bustitzen dugunean, da horrekin gosten egon behar duen, beste 20 minutu, hor, azkenean ogia dan apurtu iten da. Baina, bueno, testuria eta emote hotza. Beraz, hemen txaukagula, hemen txauskat 200 gramo bakai hau, gatzgabe etortzen da, gatzgabetua dana. Gezatua. Hori da, beraz, omantxe, eskuak inolaxe apurtuko. Eta holako errezetetan beti esaten dugu, kroketa batzuk inbar dituzuela, kruspeta batzuk, betegarri bat, piper bete batzuk, eta ez du merezi erostea horrelako solomo erdiko tajada bat, ero pil-pil txapelketa batean erabiliko genuena. Hortarako erabiltzazue, hau mamurtua dana, erolako atal itxusiagoak direnak eta merkeago, desente merkeago direla, eta ez duela merezik galtzen, esan dezagun, dirua gastatzea, beste makaio xerra elegante batetan, ez? Etxulen esan dugu horrek herrixetan eta kostatzen dela aurkitzea sopako gisa. Jo, nik desiatzen da, urte asko irauteko bakai hau dendak. Ze... Horrek ere... Algotan badau ona bat, baina jo, beti zoi ezenean, utzik egoten da. Da nire momentu ez dakit pena da, egisa da, bertan kontsumitzen da bienak izaten die geixau, etxeko andriak, etxeko gizonak... Eta gasitua erosi nahi dutenak eta etxean gezatzen dutenak. Hori da, baina nire adineko jendiak hor, ez da bape eta inoiz erosten. Baina, Patri, nik hori ez dut ezagutu, baina lehen garai batean, baina gaur egun aldatu inda erabat. Lehen garai batean, 24 orduan, eta horrela liburu guztietan jartzen, 24 orduan 3 aldiz ura aldatu. Hori gaur egun pasatu da 48 ordura. 2 egun gomendatzen da, baina hori bai, oskailuan, kontua delene, oskailurik ez zeola, hori kanpoan zeukaten. Orduan, ura, temperatura pixkat altua badago, gatza errezau disolbatzen da. Gero hor zegoen, teknika bat iken zena, 50 gradutara gutxi gora dela jartzen zen makaia hau, sartzen zen, behin gezatua zegoela, eta oraindik niko gazia zegoen, eta iken zen, uretan urekin estali, eta 50 gradu oran ematen zitzaizkion. Ez zan kosinatzen, horrek izen bat zeuken, eta zan bakaiaua bere puntura o naturaleran ustea deitzen zen. Horrekin zer egiten zuten? Makaiauai gatzak entzen zioten, eta bestalde batetik, egun bat, 24 ordu udan, ero udaberrian bero egiten duenean, utzi dutela bakaiaua beratzen kanpoan, usai pixkatatzen zuen. Ez zegoen oskailu batean, ez zegoen mantendu behar zan moduan. Orduan, 50 gradutara, pixkat esan dezagun, higienizatu egiten zen.
hori gaur egun ez da egiten, hori dakit nik liburuetan irakurri dudalako, baina nik hori ez dut ezagutu. Nik ezagutu dut beti oskailuan hartu, balde ontzi handi batean, azala beti goian, berantza haragia bera behira daukagula, urez estali eta hori. 2 egunean 3 aldiz urez aldatzea. Eta horrekin, kezatu gure makaiagoa. Baina hori gaur egun, inok ez du egiten. Eta esaten duena, lehen garai batean, gaur egun baino, desente gaziago jaten zan. Jendeak ez da lana darako, segura aldatzea, ezago ez da zuze lan suposatzen dauen. Baina bestea da bakarrik hartu eta erabiltzea. Hori bai. Hementxe gainera, garai baten nik uste dut hau urakin egingo zabiela. Nik salda bota dut, azkenean salda zaukagulako, da azkenean horrekin gotzalako, sopa ibe bai, beste zapore bat altxatzea. Baina, berakatzak sartu ditut, danak ez, gero honek urruskari dauzela dekorazio bezalera beriko ditut. Beraz, berakatzan 3 laurden barrura, saldaz estali, eta hau ontxe 20 minutu egongo da. Oso ondo. Eta gu bueltan etorriko gara, arrauz kontuekin. Bikain. Ikusi dozue zelan hori dana, zelan geratu den krematxu, eta gero, saldatxua nahi badozu, bazkenean daukotzue, urgeixa botatzea, hori da etxian arabera. Beti lehen esan duguna. Ni lehorrera joaten az gehiago. Ni erdi bidean... Ez dakit zurrupatu, baina, sarrezkata kutxioak jateko moduko, ez noski, baina... Ez. Baina krematxu, hori batzak... Krematxu lehorrera, aldiristak ime bai pasetan, babarrunekin, eskatolan, sopa, olan oso likido, zauztan. Baina, hori zuek etxien, errez daukotzue. Eta ingo itxugu arrautza frigituak. Frigituak? Orduan, arrautzen erdixa... Ostra, hori ez dut ekusi sekula. Basurretako eta banderetako. Arrautzen erdixa, hementxe, 3, ingo itxugu irabiatu, eta hau, bero dagoenean, gero, nahasi da, hemen, kozinatu hori tradizionala tan bezala, baina gero, zerbitzatzeko garaian, bakoitzak eramango dau, arrautza frigitutxua. Eta gero, berakatza frigitutxua. Zerbait berria probatuko dugu. Zerbait berria, bitu hori, fot ogia entzun duzu inoz, Patri? Fot ogia? Bai. Ez dut dezukulen. 1728 urtean lehen idatzia fotogia da zegoen zan, eta hau izan zan, garaia hortan, etorri ziren kin frantzes batzuk Bilbora, eta ogi berezi bat egiten hasi ziren. Eta zan, gaur egungo gaur ezagutzen ditun ogi luzengan antzekoa. Moldeko ogiak? Ez, ogi barra. Hemen guazien, ogi borobilak, pisutzuak. Hau esatzen zuten ogia, 420 gramo pisatzen zituen. Hemengo ogia 2 kilotaraino iristen ziren. 2 kilo? 2 kilo ogia ziren, baserreko ogia, zeinek egunak irauten zituen, etxe guztian dako, balio zuen, eta gaina gero erabiltzen zenuen horrelako errezetak egiteko. Eta zuk ezauztasun ogisa hori, zelako esan? Honi, fot hau zan zerbait deitzen zioten txokolatearekin hartzeko ogia. Hau da, txokolatean bustitzeko ogia deitzen zioten, eta zen, neiko harinagoa, eta deitzen zioten aberatzen ogia ero, eta hau zan, egunero erosten zan ogi bat, jende esaten zuen. Ze jaten zan, eta hurrengo egunerako, behar zenuen beste bat, eta hori zan, jauntxoen zerbait bezala, ez? Esaten zuen jentu, zer da, ez? Eta fot izena nundi datorren hori bai dela bitxia. Sortzaietik edo? Ez. Berez jute zian beraiek atletik frantzesez hitz egiten, hemen, Euskal Herria mundu guztia frantzesa ulertzen zuenez, pain com il fait. Pain com il fait. Ue. Izan behar dan bezalako ogia, ez? Behar dan ogia, ero esaten moduan. Hortik, faut ogira pasau zen, eta ero fautetik fotera. Zer errazadan aldatzea gauzak, eta azkenean, izan dut, zer da hori? Fot ogia hori aberatzen ogia da, ez da guretzako, ez da izan. Kontua da, ez dakit, arrakasta ero izan zuela, gaur egunera arte, olako ogiek ero izan ditugu, eta oin, zorionez, bueltatzen ari gara, betiko ogietara, ez? Horako ogi txikiak eta Euskal Herrian eta existitzen ziren, baina gehiago ziren gozo aldera eta holan jaunartzetan, da holako egun berezietan erabiltzen zirenak, baina bestela ez. Hemengo ogia beti ziren trinkoak eta Bilbora, etorri ziren hori esan dakoa, okin frantzez hauek, gero beste batzuk atzetik jarraitu zutenak, eta ogi hau juten zienak saltzen. Beste gauza bat, desagertzen da bilena. Gure betiko ogia, basarriko ogisa trinkua, ondisa dana, horrek aste bat iraute otzunak. Etortzen, baina zorionez, nik hori esan dut, berreskuratzen ari gara. Joeria badauela, ez? Nik uste dut, baiet.
hori bai, izena galtzen ari gara, eta hemen daukagu Amantala eta Manteletik, barriro, Edortagirrek, ekarri dizkigu ogiari, ogi ezberdinei, toki ezberdinetan deitzeko moduak. Hau da, nik zerrendat ekarri dizut. Ogi zakarrari, ituina naskaria zenporra. Ituina? Naskaria eta zenporra, 3 horiek. Gero ogi zuri finari, opea, txoina, olata, elizogia. Bizkaiera zarrean, errarie, deitzen jakon. Zuberoeraz, kaoia. Gero, errauspetan erretako ogiari, horri zutopila, sopila, ero zorgina. Aldameneko modu. Eskaleari esaten ditzen. Eskaleri ematen zitzaion ogia, ate ogia. Gero, bazemen bat, hiletetan ematen zana, gorpuaren aurrean, 13 aur ogia. Gero, biribila, otana, otaza, etxe ogia. Gero, pamitxa bazeken eukan, biribila, baina pixka txikia bazegoena. Hori, nik pamitxa bete ezagutu dut. Baina hori gaur egun... Itzen da. Gero, integralari, tremesa. Tremesa baita deitzen zitzaion honi. Zan da, atzo egin zenuena, egunean, eren egun. Postre moduan sekale ogiari, horri ere tremesa deitzen zitzaion. Gero, hartzitu gabekoei, ailisa erotila, esan hartzitzen, esan altzatzen. Zein bat dugu, otazero, izen pila bat, eskualde inguru ezberdin, bakoitzean modu baten, eta, bueno, nik uste dut, errezena izango za jute zinen toki batera holan, zer behar duzu, ogia. Eta bertakua, azkenean, bertan igual izena desberdina esan alkiko, bertan ogisa. Eta gero, ez erakutziko zizuten, eta lehen, ez pentsak gaur egun bezala, zuek jakingo duzue, guk baino hobeto askok, ez pentsak gaur egun bezala, 6-8 ogi ezberdin gen euskala okindegian. Nik beti, juten itzenean gurean okindegian, bakar ogia zegoen. Eta ogia eskatzen zen, ogia. Ez zegoen beste erik. Hori amai galdetzea, zer da jateko gaur, janarixa. Bai, askurean. Baina, lehenko bigarren eta hirugarren zizut irurak... Ama, da gauzein biozu, janarixa. Gauzea hau jateko janarixa. Gurean beti goten zen. Bueno, guk sarreran izaten genuen. Bai, Bai. Eguneko eta menua bezala. Bi hiru sarrerako, bi hiru bigarren. Aukeratzeko, eta... Bai, holan, Bizkaia nolako gara. Gero propinia utzidik osatzen zuen amai. Bai, propinia normalen belarrendoko bazan ez bazen duen jaten. Bueno, hementxe. Bai? Arrautza. Barrura. Eta joango gara. Gutxinaka, hori mugitza. Dako zezu bustin eskuak horrek... Hortzara negoan. Bi. Bi... Bat, atara. Bi tamaina berdinekoak. Berdin da. Zai jazten diazu, Guk hemen egiezan, hemen azpian Doramonen poltsatxo honetan, daretide daukagu, baina... Bizkiak gutxi. Egia da, ez dauzkagula asko, baina hau da, etxe askotan bezala. Bai. Beti izategu txorieneko sukaldia dela, etxeko sukaldia bezala. Bueno. Burutzalia. Oso ondo. Eta zerbitzauko apurtxo bat, ez? Bueno, ni apurtxo bat, ni kasulatxo bat jatera datorren ez. Gero, lehenko, gero datorrena niriak betetzen du, trinkoa da baita ere. Saltzitzak urdaietan. Uda. Elkar bandatuko bat. Eta bat utziko eske jefiai arrotza gustatzen gako. Bai. Ez pikanterik ez diozu, bota gaina. Orduan... Danontzako aproposa. Beraz. Txekua garen ez arrautza eskuekin jarrikotza, bale? Ez. Eta, holaxe, ontxe bai, listo, gure zurrukutuna. Eta barkatu, Patri, nire etxean sopak goiararekin jaten dira, eta orduan, hau nahi eta nahi ez, goiararekin. Hombre, sopa, ha? Nik arrautza gabe aurrena. Bueno, baina gira sopa hau, sardexakin bebai jatia badagoela. Baina goiararekin gehiago jaten duzu. Batzui, honain nik, pai ateratzen badiozu goiararekin, arraro iten zaie, Paia goiararekin? Paia goiararekin jaten da Valentzian dan. Koiarak izan, koiarak emate izizute da, zu koiarak jaten duzu. Ostaz, enaz gogoratzen koiarea eta sostenek. Bai, agian sardezak izango zenu, baina paella ontzietan, hau gozua dago, ez dago, esan beharrek ez, zenik eten hau. Oso goxua, gustatzen hagu gure azterzken tradizionalak, eta tradizioakin jarraitxuz, bauzkau saltxitxak. Asarekin.
Bueno, hemen dauzkagun osagaiak ikusita, gaurko azken errezetaren izena erreza da. Asa saltxitxekin. Baina zerbait berezi hau. Ni beti asa garbitzu izan dut, moztu erditik, erdiko zurtoina eroken du, gero xerra finetan, ero laukitxotan moztu, eta gero egozi, eta gero, bueno, olio pixkatekin erregoziero. Errezeta honetan osorik dola. Eta egia da, lehenko aldi egiten nuela, eta jakiteko noiz dagoen egozita, eta desente, irauten du, egon nintzen olan, zulatzen diezu, eta ez, zurtoia biguna dagoenean, jakusten duen zurtoian barrurantza doala, hori da puntua egin da dagoela. Baina, bueno, ez dizuek gehiago aurreratuko, eta bai aurreratuko dizuet, errezeta nola prestatzen den. Asa lapiko batean urez estali, gatza bota, eta bertan egozi. Atera eta utzi zukatzen. Txerri gantza urtu, eta beroa dagoenean, saltxitxak bertan frigitu. Saltxitxa frigituta doenean, asa laurdenetan moztuta gehitu, bertan berotu eta zerbitzan. Orduan, bueno, berezitasuna da, asa nola egoziko dugun, eta garai batetako errezeta nola egiten ziren, olio bat esan ibiltzen, erabiltzen zena txerri gantza. Eta txerri gantza horretan, ingo guna da, bueno, hauek frigituko ditu. Kasu honetan, ekarritu dala gainera, oiaskoanak, eta beste hauek dira txalanak. Txala eta txerrikian astuta. Orduan, ezberdinak. Hemen, osorik, asa, plop, eta oin, hasieran, flotatu egiten du, baina gero pixkanaka ura zurgatzen jungo da, eta berantza jungo da, eta garrantzitsua, behin ataratzen dugunean, utzi olako irestontzi batean ero, 10-15 bat minutu, ze urpila bat botatzen du. Orduan, utzi hor, zukatzen. Emaitza? Baukazu ya? Jak, labana sartuta. Ikusten da. Ikusten da labana hemen sartu diotela. Ikusteko inda dagoela. Hau beroa daukat. Indala gutxi egin dut. Eta hau gero hemen jungo da. Zerekin? Gure saltxitxekin ni orain frigitzen jungo da. Nik orain daukadan lan bakarra da. Hemen txerri gantza bota. Beldur gabe. Eta urtu. Eta hemen, gure saltxitxak frigitzen hasi. Batzuk zulatu egiten dituzte sardexkarekin. Niri ez gustatzen. Baina, hor bakoitzak etxian indezala nahi duena. Eta saltxitxak bai, danetari dauz. Saltxitxak gordinak edo freskuak deitzen dienak. Nire etxian beti arategikuak. Nire etxian bi kategoria egon die. Arategikuak eta supermerkatukuak. Naiz eta supermerkatuan alditxuzun freskuak erosi eta arategixan bai egositxakuak. Baina nik amai gabetzen zaren saltxitxak eta zer saltxitxa die arategikuak. Eta arategikoa die honek gordinik edo freskua dienak. Eta gero supermerkatukoak, honek biena erakoak. Frankfurterakoak gero horrek egosiak direnak. Horrek egosiak eta gero txakurtxo beroetan eta horrek erabiltzen dienak. Baina zeintzu die saltxitxan erregiak. Alemanian, ez? Zeintzu die? Erregetan? Saltxitxetan? Bai, famatuenak nik ezagunak. Alemanak. Frankfurt izena, Frankfurterako zerbait emate badiogu handik datorrela, ez? Eta han bereizte dituzte lau saltxitxa mota ezberdin. Naiz eta mota pila dauki, 1000 motatik gora, bereizte dituzte lau kategoria. Bat izango zen, Rockwurst. Izen horrekin freskoak. Honek die Roswurst. Horre die Roswurst. Gero Roswursten baruan pia dauz, oiaskuanak, txerrikixanak, eskualde desberdinetakoak, baina, kategoria hori da. Gero, Brugwurst, izango die, horre die egositxakoak, hau da Frankfurterakoak. Horren bestaldean alemanen bat badago parkatzeko, du ikasi alemanez da, orduan. Horea. Baina oso, polita. Azentuakin. Gure azentuakin, da horrek izango zien gehiago egositxa doiesenak eta egositxa jaten dienak. Hau da, txakutxo beroetan eta jaten dienak. Olakuak. Gero, egongo zien, Kochwurst. Horre die, saltxitxak kosinatuak, hau da, estekiak eta gehiago saltxitxoia, butifarra da olakuak. Eta gero, ezagunerak, Bratwurst. Horrek bai, ez? Baina horrenik, Bratwurstak ez dira Frankfurterako batzu, ez dira egositakoak. Ez da kategoria bat, nondien saltxitxa berezi batzuk kosinauta etortzen dienak, eta izaten dienak bakarrik plantxan eitxeko edo erreta. Baina, eta gero, Bratwurst kategorian barruan, dauz, Bratwurst pila bat. Euskaldunaz, ja, Patri? Karo, guk hemen jasotza ditugunak, Alemaniatik datuzen batzuk olan txuriskak, eta ez dut, Bratwurst. Eta ez dira? Bai, badia. Baina da kategoria bat, Bratwurst bai die, mundu bat. Saltxitxen enziklopedia. Hala, baina, egisa da, arategixetan, geroz eta saltxitxa gehiago ikusten diela, holan desberdinak. Eta niri gustatzen gatela. Egia da, honek gustatzen gat,
tipulakin eta holan patata puriakin, Bai. sagara purtxo batekin bebai onak egoten die. Baina, bueno, labian bebai egin ditugu hemen txorienen barazgisekin, gaur asakin egingo ditugu, beraz, aukerak, Bai, nik amaigabiak. hauekin pixkat eroa naiz, eta batzutan egin izan ditut patata frejitxuekin. Wow. Benetan, da holan pixkat holan zerbait arraroa eta... Hemen engin Letizia Sabaterren abestixan... Salchipapa. Salchipapak egin dituen, bai, Claro. egia da. Ni salchicha eta zu papa. Bai. Zena ez esatea, ekeran... Izen edo txikotia. Ja, dana esan da dago. Atzo ipatu genuela, atzo ero, hausolagun, guk Bai. agunek, hausolagunen, karo, jende pila bat entzako nola iten dituzu, ezin zara egon sartaietan da frigitzen da hori. Hauek ardo pixka batekin, olako labeko erretiloetan jarri, eta labean 220 gradutara ematen genion 15-20 minutuko golpe bat, Bai. eta hori gero taparekin atera, eta kanpora zerbitzatzen genituen. Baina hori da modu erraxa daiteko, Ardo txuriarekin, klasikoa izaten dira, eta ni beti induanak gaizki, hauek egoziak, ero Frankfurterakoak ere, teorian egozita zerbitzatu behar direna, Bai. ni beti frigituen ditu. Hau da, sartai bat jartzen duen olio tanta batekin, eta plantxan edo esaten dana egingo nituen. Baina gero egia da, ikusten dituzulako hot dogen postuetan da, eta egozita doaz. Ez doaz plantxan egin da, erolako, ez? Bai. Berotuta, ero esan dezauz, egozita daude, ez? Horre bakarrik berotu berri. Hala da. Oso ondo, hor, bueltak emoten zabizen bitartian, esango zut, arategiren batera baldin bazoiaz, Ipar Euskal Herrixan, Bai? aldozula euskoakin ordaindu. Ja, bai. Hori, nosa zizan, 2013an, edo, no? 2013an, azizan proiektua, eta da txampon propio bat, nun aldozun, Ipar Euskal Herriko 158 udalerritan, txampon horrekin erosi. Eta da, Euskal Herriko txampona, baliokidea da euroa, Bai? eta azkenean itzen da bide, lekuko merkataritza sustatzeko, azkenean kilometro zeroko txampon bat bai erabiltzeko, eta bertako merkataritza bultzatzeko. Vale. Eta egia da, funtzionamendua haukala, eta erabiltzen da, nik entzun irratian da bere eguna izatzenen, eta, bueno... erabilenetarikoa dala, Europako tokiko monetarik erabiliena eta garrantzitsuena da. Dauzka 6.000 erabiltzaile, Vale? eta existitzen dira 4,3 milioi. Cash, diru... 4,3 milioi eusko daude zirkulazioan, beraz, Ja. bada... A ber, norbaiti milioitxon bat sobratzen bazaio, euskoak izan, ero euroak izan, ni prest, olako donaziotxo bat eiken nahi baute, erdi eta erdi, Patri, bosteun zuetzako, bosteun nietzako. Horrekin jubilatu ezkara ingo, baina... Bueno, ni bai, Bosteun edaz? Ni gutxikin bizi naike. Seguro, ni bosteunekin ez da hilduko nintzen, Bosteun euro? Bosteun mila? Bueno. Zeo zeingo zinu, baina. Bai, baina jubilatzeko moduan, Zuri urte gutxi beraz gazia juratzeko. Tegunean behiratu nena nola, bizitza laborala ero, eta Bai. nik uste dut 70 urtekin hemen gomezea. Bueno, gaur pure bat ingo du berriro ere, Ze azkenean, hortzak ez da bilizkigu ondo, eta... Baina, bueno, ni hemen 70 urte izan arte, ni apuntatzen naiz, oain dizik, Bueno, ia euskoren bat irabazten bozun, gainera, biletiak politxa die, ez dauz txampona, danare biletiak. Eta urdina adibidez da eusko batekuak, Bai? dauka txalaparta bat, gainera irudixak dira oso geuriak. 10rekua da nire gustokuena, da horixa, eta holan irudixa da arbel bat, eta arbelian idatzita dau nori nor. Beraz, horako gauza di, holan, Euskal Herriak, Euskal Herriko kulturakin eta euskeriakin erlazionatutakoak. Beraz, politxa da, eta gainera Ego Euskal Herrira bez zabaltzen badabil. Eta ontsa nahi daude Bastaneko baiara eta Oiartzunaldia hartzia. Betxo. Beraz, hortza daiz proiektua zabaltzeko, ia getxoraino heltzen bada. Baina dirua, gero txartelakin eta badago, ero bakarrik txamponak, ez? Ez dakit, etorkizun batean txamponak ez dakit egongo dien. Ni goratzen naiz, euroa asmatu zutenean, Bai? Austriak eta esaten zuen. Guri euro batekoa bakarrik, 20 zentimo, 10 zentimoko txamponoiek ez ditugu behar. Eta gumu izen garen diru mailetan, horrek, 20ko eta horrek ez dute zertarako balio. Nik hemen aipatu notzun, Londresera joan nintzen azkenengo aldiz, atara nauen
Kutxazainetik, ez dakitzen bat, 200 edo 150 eta ez zabien inunbe hartzen. Bakarrik ez zabien, hau bakarrik supermerkautan hartuko zue. Dirua, ez dute dirua honortzen. Eta hori komenta honotzun bebai, zauen kalien, olako eskale bat. Ferixa baten, musikalari bat zauen, eta esaten zaben, dirurik ez, no cash, PayPal. Eta hor zaukan, bere PayPaleko olako QR kode bat, eta zan, ordaintzeko dirua nahi basatzen emon. Opizun bat, bakarrik zan, online dirua. Dirua fizikoki ez zaben gura. Ai, ama. Beraz, pentsau. Amaika ikusteko jaioa gara. Bueno, nik hemen, bitu, berez, asmoa zan, nik uste nuen gutxo okupatuko zutela, baina egia da, hemen desente sartu deitu dela, eta asmoa zan hor tartean, beraien artean, asa sartzea, baina ez zaik abituko, orduan, to problemaik. Ingo duguna da, saltitxak atako ditugu, einala, batzuk atalako ditut, eta hor, besteen artean, hau, guztiko ditut, txakurran dako, esaten dena, Txakurrak ondo jaungo dago orduan. Bueno, Albertoen txakurra exigentea da, salda eta olakoa bakarrik hartzen ditu. Zugu bakizu, hori izan zen. Beluk. Bueno, hauek, eta ingo ditugu oinaza, hemen, korritu, alde batetik, eta berotzen jungoa, beroa dago hau, Eta, pixkat, biru buelta eman da gero, etorriko gara, hau zerbitzatzera. Ez dauka ezer, hemen buelta emango dio, korrituko dut alde batetik, pixkat, ez saltzitzen sustantzia eta ardezan, eta ero etorriko gara, zerbitzatzera. Hau, hemen erdian. Hau, toles dura bat egin da, hemen aldamenean, eta, saltxitxat, bat, oinbeste bat kurruskaria, beltza, oinbeste bat aukeratzeko. Oiaskoena. Bueno, garei batetako errezetak, inungo olako parafernariarik gabe, produktua ona bazan, eta maitasuna ekirin prestatu bat zegoen, ezin zagaizki atera. Hemen dago zuek gure asa saltxitxekin. Eta hojateko bai zardezka eta labana bere jo, pare. Aiba? Niko ni olio erre bat ere botako nioke, eta baina nik esatizu, gaur ekarri zuen liburu batetik, ekarritako errezetan zineko liburu batetik. Eta... Gaina honek zauke gazta edo saltxitxa da? Saltxitxa. Bakarriko oiaskoa da? Oiaskoa, horrek freskoak ez dira, gazta ez diote saltzezan. Gazta dira besteak, ez? Bai. Kimikoa dira, ni kimikoa ditzen dira. Ez, arate gizetan eta ikin daue. Gazta barruan daukatela? Bai. Saltxitxa freskoak? Bai, nik uste bai ez. Nik uste dut ikusi. Bestea bai, Frankfurteko erako ero goziak ero zuk esan da bezan noa, supermerkatukoak? Supermerkatukoak. Horrek bai. Hore bago koxua, Bueno. Asa ondo kasto proba, baina, saltxitxa koxua. Hau da, gaurko errezeta, beste bi errezeta ekarriko ditu, eta zuek horregotea behar dugu. Ni hemen, hautzi gabe, geratzen egin ditu. Agur. Agur.